Indar bila. Behin batean, sagu gosetu bat baratze baten aurrean zegoen. Leku hura inguratzen zuen pareta handiari begira. Ni bai mutila, hor sartuko banintz, ederki biziko nintzateke, bapoianez eta lasai paseatuz. Saguak ordea, pareta hain garaia ikusita esan zuen. Pareta hori zeharkatzeko nik baino indar gehiago duen norbaiten laguntza behar dut. Indartsu baten bilanoa. Joan zen sagua indar bila, eta zaldi bat topatu zuen, alboko zelaian. Egunon, zaldi jaun indartsua, esan zion saguak. Egunon, sagu jauna. Erantzun zion zaldiak pozik. Horko baratze horretara sartu nahi dut, lagundu halko didazu, hain zara indartsua. Ez gabiltza ez, indar faltan, erantzun zion zaldiak arrosamar. Gustora lagunduko nizuke, baina egia san, elefante jaunak nik baino indar gehiago du, eta hobe zenuke zuzenean harengana joatea. Egia diozu, banoa elefantearen gana. Joan zen sagua elefantearen gana, eta esan zion. Egunon, elefante jaun indartsua. Egunon, sagu jauna. Elefanteak. Zaldiak esan dit bera baino indartsuagoa zarela, eta laguntzazke nator pentsatu dut. Elefantearen indarrarekin baratzera sartuko naiz. Egia san dizu zaldiak, ni indartsuagoa naiz oso, erantzun zion elefanteak. Eta gustora lagunduko nizuke, baina esan behar dizut, hezitzailearen makila ni baino indartsuagoa dela. Hobe zenuke zuzenean harengana joatea. Joan zen sagua makilaren gana. Egunon makil jaun indartsua. Egunon, sagu jauna. Elefanteak esan dit bera baino indartsuagoa zarela, eta laguntza esken ator. Pentsatu dut, makilarekin, baratzera sartuko naiz. Egia esan dizu elefanteak, ni indartsua naiz oso, erantzun zion makilak. Eta gustora lagunduko nizuke, baina egia osoa esatea nahi baduzu, edozein etxetako suak errenazake. Sua ni baino indartsuagoa da, eta beraz, hobe zenuke zuzenean harengana joatea. Joan zen sagua suaren gana eta esan zion. Egunon, su handere indartsua. Eguna, sagu jauna. Hezitzailearen makilak esan dit bera baino indartsuagoa zarela, eta laguntza esken ator, pentsatu dut, suaren laguntzarekin zar naiteke baratzera. Lagunduko aldidazu. Egia esan dizu makilak, ni indartsua naiz oso, erantzun zion suak. Eta gustora lagunduko nizuke, baina jakin ezazu, urak itzaltzen nauela, ura ni baino indartsuagoa da eta hobe zenuke zuzenean harengana joatea. Ziztu bizian, joan zen sagua uraren gana. Eta esan zion, egunon, ura handere indartsua. Egunon, sagu jauna. Suak esan dit bera baino indartsuagoa zarela eta pentsatu dut, uraren laguntzarekin baratzera sartuko naiz, eta horregatik laguntza esken ator, esan zuen saguak. Egia esan dizuzuak, ni indartsua naiz oso, erantzun zion urak. Eta gustora lagunduko nizuke, baina edozein hormak baretzen eta pilatzen nau, hormak eta paretak ni baino indartsuagoak dira. Hobez zenuke zuzenean haiengana joatea. Egia diozu, esan zuen saguak triste. Paretak indartsuak dira oso. Hala ere, baratzeko paretaren gana joan zen sagua. Egunon pareta joan indartsua. Egunon, sagu jauna. Urak esan dit bera baino indartsuagoa zarela. Nik pentsatu dut, halako jaun indartsu baten aurrean, ezinezkoa izango zait baratzera sartzea. Hain lasai eta ondo bizitzeko. Egia esan dizu, urak, ni indartsua naiz oso, erantzun zion paretak. Baina egia esan bada, ni baina indartsuagorik ere. Saguek zuloak egiten dituzte nire azpian, eta alferrik dira nire indar guztiak haien indarrari aurre egiteko. Egia diozu, esan zuen saguak pozik.
eta paretaren azpian zuloa egiten hasi zen, baratzean sartu eta han lasai eta zoriontzu bizitzeko. Eta alabazan, eta ez bazan, zardadillak alabazan, eta atera dadila Mungiko plazan. Kaixo lagunak, oraingoan Siriako haur batzuen historia kontatuko dizuet, nola Siriatik Greziara heldu ziren. Lagun maitea. Errefuxiatuek egiten duten benetako ibilbidea Turkiako mendebaldeko kostatik doa, eta hortik patera batean Greziako uhartetaraino. Badakizue non dagoen Siria? Siria Turkia hegoaldean dago, Greziatik hurbil. Lehenengo atala, bizitza Sirian. Eba, 9 urte. Alepon bizi nintzen nire familiarekin, aita, ama eta neba. Egunero eskolara joaten nintzen eta asko gustatzen zitzaidan. Nire etxea polita zen eta jostailu asko genituen. Orain dela 2 urte gure herrialdetik alde egin behar izan genuen, gerra dela eta bomba asko zeuden, eta beldurturik eta kezkaturik nengoen. Abdul, 13 urte. Guda jausten diren bombak dira, hiltzen den jendea, egunero eta uneoro sentitu alden beldurra. Niretzat, gerra, zombiak inguruan edukitzea bezala. Brain, 11 urte. Gerra hasi zenean 6 urte nituen, beldur nintzen. Egun osoan zehar helikopteroek gure gainetik egan egiten zutelako. Egun batean gure auzokidearen etxea hondatu zuten, eta orduan Siriatik alde egitea erabaki genuen. Nor, 10 urte. Nire aita ezin izan zen gurekin etorri, armadan borrokatzera behartu zutelako, oraindik Sirian dago. Bigarren atala, Siriatik Greziara. Amar 6 urte, Maisam 9 urte, Elaf 11 urte. Norbaiti ordaindu genion Turkiako muga zeharkatzeko. Ondoren, 12 orduz, ibili ginen gertuen zegoen hiriraino. 4 egun egon ginen Turkian, lehenengoa kalean eta beste 3 polizietxe batean. 3 egun eta gero pasaporteak itzuli zizkiguten eta kostaldera joan ginen autobusez. Brahim, 11 urte. Txalupan oso beldur nintzen, ekaitza zegoelako. Nor, 10 urte. 50 euro ordaindu genituen salbamendu jaka bakoitzagatik, eta 800 euro lagun bakoitzeko. 40 edo 50 pertsona ginen Txalupan. Eba, 9 urte. Oso beldur nintzen eta negarrez ari nintzen. Ez nuelako bertan egon nahi. 13 ordu eman genituen Txalupan, eserita, ezer egin gabe. Ez nekien Greziara iritsi edo bertan hilko nintzen. Abdul, 13 urte. Olatuak oso handiak ziren, bidaia hartan hilko ginela sentitzen nuen. Halako batean, polizia grekoak iritsi eta itsasartzera eraman gintuzten. Onik atera ginen. Eba, 9 urte. Polizia grekoak jatorrak izan ziren. Greziara iritsi ginenean poliziak eta GK-ek jaten eta daten eman ziguten. 3. atala, bizitza errefuxiatu esparru batean. Mohamed, 13 urte. Greziara iritsi ginenean oso pozik nengoen. Alemaniara joatea eta nire amarekin berriz elkartza espero nuelako, baina mugak itxi zituzten. Hemen oso triste nago, eta horrek ama sufriarazten du. Abdul, 13 urte.
Kanpamendua txarra da, hemen daukagun guztia txarra da, ez ginen Turkiatik Greziara etorri denda batean bizitzeko, eta hotzez hiltzeko, edo udan dauden sugen oskadengatik. 16 urte, Maizam 9, Elaf 11. Gure denda txikia da, eta guztio gela berean egiten dugulo. 10 hilabete daramatzagu Sherson. Brahim, 11 urte. 5 pertsona bizi gara denda handi batean, sukaldea eta elektrizitatea ditugu. Batzuetan, janaria prestatzen dugu, baina gehienetan, armadak ematen diguna jaten dugu. Dutxa publikoak eta komuna kanpamendu erdian daude, eta urberoa badago. Orain gauean, hotz handia egiten du. 16 urte, Maizam 9, Elaf 11. Egoera honetan egon arren, ikasi egin nahi dugu, eta egunero eskolara joan. Eba, 9 hilabete daramatzat kanpamenduan, eta denda batean bizi naiz. Bidenda dauzkagu argindarrik gabe, baina laster izango dugu. Egunero joaten naiz eskolara, eta asko gustatzen zait. Ingelesa ikastea, ere oso gustoko dut. Orain lagun berriak dauzkat. 4. atala, eta etorkizuna? Brahim, 11 urte. Alemaniara jo nahi dut, nire anaiak jada bertan daudelako. Bizargina izatea gustatuko litzaidake, eta ilea moztea. Abdul, berdin zait zein herrialdetara joan, denak ondo iruditzen zaizkit. Gerrarik gabeko herrialde bat besterik ez dut nahi, eta bizimodu hobea hasi. Mohamed, Alemaniara jo nahi dut, eta nire amarekin elkartu. 10, Maizam eta Laf, etorkizuna ez dakigu, baina bizitza hobe bat izatea eta lagun berriak egitea espero dugu. Ingelesa ikastea eta ingeles irakaslea izatea gustatuko litzaidake, dio Ebak. Beste herrialdetako ume guztiei maite ditudala esan nahi izango nieke, eta haiek ere ni maitatzea nahi izango nuke. Mohamed bere aita eta nahi arrebekin bizi da Kilkiseko, Greziako etxe bizitza batean. Alemaniak haien asilo eskaera onartzen duen zain. Haien amarekin berriz elkartzeko. Asilo eskaeraren erantzuna heldu arte hil asko igaro daitezke. 10, Elaf, Maizam, Nur, Abdul eta Brahim, Larisako refusiatu kanpamendura eraman dituzten, non ingurumen baldintza hobeak dituzten. Hala ere, haien harrera herrialdea zein den jakiteko itxaroten duten bitartean gizartetik at bizitzen jarraitzen dute. Kanpamentuetan egiten duen hotza dela eta Eba hotel batera eraman dute bere familiarekin. Greziako gobernuak negua igarotzeko konponbide bat bilatzen duen bitartean. Gaur egun Txersoko errefusiatu esparrua hutsik geratu da, baina zabalik mantentzen dute eguraldi ona etortzen denean Greziako uhartetan negua ematen duten errefusiatuak hartzeko. Open Cultural Center elkarteak hezkuntza eta kultur jarduerak antolatzen jarraitzen du etxe bizitzetan eta errefusiatu esparruetan, bizitzen ari den komunitate arabiar eta kurduarentzat. Elkarren besoen zabalera zure fede guztien eustean zure min